Ur ikasten. Kaixo, Ur! Haze beroa! Baldakizu zer egin dezakegun hainbeste bero egiten duenean? Hondartzara joan gaitezke. Mundu magikoko hondartzara joango gara. Zuek mundu magikoko hondartzara etorri nahi alduzue? Primeran! Hiru arte zenbatu dezagun Urren mundu magikora bidaiatzeko. Lagundu gaitzazu etxetik. 1, 2, 3. Ongi etorri Urren mundu magikora. Egun zoragarria igaroko dugu gaur hondartzan. Begira, Ur, pantaila magikoan bainu jantziak daude. Hondartzara joaten garenean bainu jantzia janzten dugulako. Bainu jantzi hauen artean bat desberdina da. Bainu jantzi desberdina ikusten alduzu, Ur? Beno, Ur, lasai egon. Gure lagunei laguntza eska diezaiekegu. Laguntzerik bai. Bainu jantzi desberdina ikusten alduzue? Hori da! Wow! Lan bikaina! Bainu jantzi hau desberdina da. Hondartzara goazenean, toaiare eraman behar dugu, bainatu ondoren lehortzeko eta eguzkia hartzeko. Baina toaia hauen artean bat desberdina da. Toaia desberdina ikusten alduzu, Ur? Hori da, Ur! Hau da toaia desberdina. Ze ongi! Asko ahalegindu zara. Hondartzara goazenean, eguzkitako krema oso garrantzitsua da. Eguzkiarekin ez erretzeko. Baina krema hauen artean bat desberdina da. Krema desberdina ikusten alduzu, Ur? Bai, krema hau desberdina da. Hondartzara joaten garenean, gure bainu jantzia, toaia eta eguzkitako krema eraman behar ditugu beti. Oso harro nago zutaz, Ur. Lan handia egin duzulako eta asko ikasten ari zarelako. Hurrengo jokoarekin jarraitu dezagun. Ur ikasten. Ara! Hondartzarako ontziak. Goiko ontziaren berdina den ontzia aurkitu behar dugu. Has dadila jokoa! Ontzi hauetako zein da goiko ontziaren berdina? Bi ontzi hauek desberdinak dira. Hau da, ez dira berdinak. Ez kezkatu, Ur. Ikasteko akatsak egin behar ditugu. Tira, gure lagunei laguntza eskatuko diegu. Laguntzerik bai? Ontzi hauetako zein da goiko ontziaren berdina? Hori da! Bi ontzi hauek berdinak dira. Wow!
zuek bakarrik aurkitu duzue. Hala! Eskuareak! Eskuare hauetako, zein da goiko eskuarearen berdina? Wow! Hori da! Bi eskuare hauek berdinak dira. Primeran pasatzen ari gara. Zeinen pala ederrak. Pala hauetako, zein da goiko palaren berdina? Hori da! Bi pala hauek berdinak dira. Ontzia, pala eta eskuarea ditugu. Etxetik ikusten gaituzuen guztioi galdera bat egin nahi dizuet. Zer egin dezakegu hondartzan, ontzia, pala eta eskuarearekin? Bai, harezko gazteluak egin ditzakegu. Ona! Hara, ze polita! Goazen azkenengo jolasarekin. Ur ikasten. Hala! Pantalla magikoan zein marrazki agertu dira. Berdinak diren marrazkiak lotu behar ditugu. Has gaitezen! Hemen toalla dago. Ikusten alduzu honen berdina den beste marrazkia? Hori da! Marrazki hauek berdinak dira. Bi toalla berdinak dira. Hau, baino jantzia da. Ikusten alduzu honen berdina den beste marrazkia? Wow! Bi marrazki hauek berdinak dira. Baino jantzi berdinak dira. Mila esker zure laguntzagatik, Ur. Hau, hondartzarako ontzia da. Ikusten alduzu honen berdina den beste marrazkia? Bai! Marrazki hauek berdinak dira. Ontzi berdinak. Oso pozik nago gaur lan handia egin duzuelako. Itzul gaitezen Urren logelara. Oso ondo pasatu dugu gaur hondartzan. Joko dibertigarri pila batera jolastu gara. Eta pila bat ikasi dugu. Eskerrik asko zuei guztioi. Asko lagundu diguzue. Ur eta biok zuek berriro ikusteko irrikan gaude. Laster arte! Gukapi!